ditu oinarriak, sendo darrai gure hitzak, sendo gure aldarriak, bozetatik aldaketa, eta ongi etorriak, etorkizunerako dauz, jarraibideak jarriak, aspaldiko partez doguz, txarrak ez diren berriak, behin betirako joango, altziren garailarriak, aspaldi herria dago, askatasun egarriak, Xabi orain zuk lortu duzu, ta laizter Euskal Herriak. Urte eta terdi, txakur guztelen, esku artean esklabo, urte eta erdi, zulo beltzean, Euskal Herritik arago, orain etzera itzuli zara, gera zaitezen luzaro, orain pozik gaude klaro, inoiz baino indartzuago, eta gogotsu zeharo. Herriagatik egin duzunaz, herria oso arro dago, garaipen eruntzeman baitugu, beste pausu bat gehiago. Garaipen eruntzeman baitugu, beste pausu bat gehiago. Urte terdian ibili gara, hemendik urrun begira, Soto Madrien talikanterantz, zure sufrimendu gira, baina azkenean ikusten dugu, zure begien dizdira, Gorlizen zaude Euskal Herrian, merezi duzun neurrira. Gazte izatea herri hontan oso gogorra da tira, baina borrokaz aurrera goaz, ta gainerakoaz dira. Begira Xabi herria zugaz, hemen plazan batzen hasi da. Ondo etorri hainbeste maite, duzun ta zaitun herrira. Eskerrik asko danori, bai? Eskerrik asko danori etortzeagatik, inguruko herrietako guzti horiei, eta batez ere Gorliz eta Plentziako gazteriari, kuadrilla guztietako ordezkarian gaudelako, eta txalo bat zuen. Eta baitu esaten dugu,
bahiketa izan zalako. Egun horretan eta egun horietan txarto pasatu genuen bere egoeratik kezkatuta gendelako, baina herria altxatu zan, gazteria altxatu zan. Ikusi genuen gazte eta errebelde izateagatik arriskuan geundela. Eta horregatik egin genuen manifa, horregatik egin genuen kontzentra, eta ez duzu ikusi Zabi, baina nolakoa izan da, benetan. Horregatik, ekitaldi honetan hainbat jende pasatuko da, eta maite zaituguna erakutsiko dizugu. Zatoz.